araude orokorreko lege organikoaren 185. artikuluan eta udal korporazioen antolaketa eta funtzionamenduaren erregelamenduko 37. artikuluak agindutakoa betez bilkura honi hasiera emango diot idazkari bezala eta esango dizuet bilera honen xedea edo helburua dela korporazio berria osatzea eta alkatea hautatzea. Kategoriak honako hauek dira. Iban Agirre Saiz, Eusko Alderdi Jeltzalea Partido Nacionalista Basko, Nora Urbizu Arezena, Euskal Herria Bildu, Maria Luisa Arija Soutullo, Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, PSOE. Hauteskundetan boto gehien lortu den zerrenda hori izategatik, ba Iban Agirre Saiz izango da hautatua edo da hautatua. Helburua daukat, nahi dut
alkate gertu bat izan, herritarrak dauken beharrak eta komunikatu eta soluzioak eman. Eskerrak eman nahi diot nire alderdiari, nire konfiatu durako, baita udaleko kide guzti hori, bozkatu diatenak eta bozkatu ez diatenak ari ere bai. Ziur nago, nire aldian zehar, udal talde guztiak elkarlanen jarraituko para izango dugula. Batez ere, agian jarriko zenbait jarritako zenbait proiektu amaiera emateko eta proiektu eta ekin berriak alden adostasun gehienarekin onartuak izan daitezen. Bilabona darre guztien alkate izan ere eta bueno, hor, anego da txiki bat kontatu nahi dut, nire semen akin. Balento zen, Bilabona kotxian, eta ez genuen den hitz egiten ezertaz, guntaz. Eta bat batean, nire semenak esaten diate. Aita, badakit, alkate hona izango zehara, zehatik, aita hona zehara, gurekin, eta badakit, herri hona zen dugu zuela, eta hain eta hori izan ezan, biztan subidu eta, pensatzu ez da, zuen semenak hori esatea, oso dago, sentitu nintzen. Zeran egiret eskerrak, nire nintzen dian alkate guzti eri, nire onore guzti dago batzuek, eta saietuko naiz, amesten dugun bilagona guztion artean egin.